esan dezakeu benetan. Apa, Soraya naiz, Beasain behatxeiko ikaslea, eta oraintxe bertan Irlandan nago, Korken egonaldi luze bat egiten. Ginen Hungriako hiriburua, Szeged izenekoa, eta bertan ginen 2 astez bertako familitan bizitzen eta hango eskolan ikasten. Ni Erasmus Plusen Erreko Irlan egon nintzen. Guk bideetako bat Korkera egin genuen, Irlandara. Guk Frantzian La Rochellen eta Burdeosen. 2 hilabete terdiengatik egon naiz Szegeden, Hungaria herria. Dublinen 2 egun eta Korken 3. Ni Erasmus Plusen La Rochellen egon nintzen. Hemen TY kurtsoa egiten nahi naiz, dala kurtso bat DBH lau eta batxi bateko arten. Emakume inspiratzaile buruzko lan bat genuen, eta Hungriako eskola honekin elkartruka egitea. Bertan urbanismo feminismoa landu genuen. Jasangarritasuna eta ekologia landu genuen. Baita museo asko bisitatu genituen, non erakutsi ziguten mundua jasangarriagoa egin. Autonomoagoa izaten ikasi dut, gehiago, eta, adibidez, garraio publikoan taula gehiago erabili izan dut. Moldatzeko gutzako erresa izan zen, eta gero familiekin gauza asko genituen, eta oso gustora ginen. Gero, bueltako bidaia bakarrik inbarra izan genuen, baina egizan esperientzia hona izan zen, azkenen gu bakarrik urrutiko herrialdeatetik hona etortzea bakarrik ondo genuen, eta arazoi gabe. Oain gutxinaka klasek erresago harrapatzen ditut eta hola, eta nire kasun 3 ezpatxekik ditut, orduan zerbait ez esaten baldin badet, zuzendu ite jate, eta esan oso errez gelditzen zaizkit zuzenketa horiek, eta haiekin hitz egiteko aukera handia daket, orduan asko hitz egite. Baita lagun asko egin genituen. Hitz baten definitzeko bidaia hori, aparta. Esango nuen bazara divertigarria. Nik itzaten Erasmus Pluseko egonaldie esango nuke aberasgarria izan dela. Nik esango nuke baita esperientzia hona izan zen laguntza. Eta Erasmus Plus hitz batekin definitzeko esango nuen politxe izan zara. Ekintza hauek guztiak Erasmus Plus programarekin egin ditugu. Esperientzia oso aberasgarria izan da, jende asko ezagutu dugulako eta lagun berriak egin ditugulako. Urte osoko barekin diteu, hemen pasa deun astean.